berebiziko interesa izan dut kultur gutxituekin edo erlijio sekta gutxituekin, beti nahi gabe ekialderantz bidaiatu dut, ez? Ez nahi zinuiz Ameriketan egon. Adibidez, Sirian egon nintzen azkeneko aldin 2008 turista bisatuarekin jun nintzen, eta Pakistanera bai. Herrialdoi eta juten baldin batzeak kazetaritza bisatu batekin oso mugatuta zaude. Demora guztiz zaude vigilatuta eta zurekin elkartzen da jendea arriskua jartzen duzu. Libiako azkeneko gerra honetan nire asmoa zen Tripolira jutea xuxen. Baina baldintzak ikusita, egon barra nakala luxuzko hotel baten kontrolatuta, 24 orduz, ez dingo nukela lan independente horiek egin, ez kaleko jendea arruntekin hitzein. Beti izango bain ikuen ere alboan olako komisarioak, ba, erabaki nun bestaldekoekin, matxinoekin sartzea, ez. Esate baldin bat zauden tokian seguru dala, jendea jatorra dala eta ezakazula inongo arazorik, ez ez horra portajerik salduko. Oain, esate baldin bat zauden tokia Alkaedako kidez josita dagoela, edo zein momentutan baitzeko arriskua oso handia dela, orduan bai salduko dituzu erreportajeak, ez? Horrekin zer lortzen duzu, batetik erreportajea saltzen duzu, gezur bat kontatzen duzu, eta bestetik biktimaren garrasi hori zabaldu beharren, eta ez du biktima demonizatu, ez? Eta hori oso inmorala da, hori nazkagarria da. Eta ez ezagutza horrek beldurra sortzen du. Eta beldurra daun bitartean, neke zulertuko dugu elkarri. Mendebaldean edonork aukera izango balu egun batez, nik gaur bizitzen du etena, bizializateko bizitzen, mundua desberdina izango litzake, ez dakate zalantzarik ere.